Sancho Seigarrenak, 12. menderen erdialdean erantzuen, lingua vasconum, lingua navarrorum est, euskaldunon, hizkuntza nafarron hizkuntza da. Sancho Seigarrenak, jakituna, deitzen zioten, ez el campechano, ez, jakituna, jakituna baitzen. Zergatik nafarrera, bai? Nahita egin dut. Nola baitere bere iztearen, zer eta hemen, euskara, Euskaltzaindia izeneko errege akademiak usurpatu baitu, nere ustez. Jaubetu baita. Errege titulua Juan Carlos el Campechano eman zion. Euskararen titulua ateratzeko ikasi behar duzu. Baina gero, honesekin aski duzu. Zenta hau baita, erabili egiten den partea. Tikiegi egin dut, erdia beharko luke. Orduan, erdia, Euskara Batuaren, erdia, existitzen da Nafarreran. Zenta Nafarrera erabaki dutenek nolabait ere, edo estandardizatu dutenak, izan dira idazleak. Ez, lehena etzen izan, etxepari, lehena izan zen Leizarraga, Johannes Leizarraga. Hau etzen unibertsitateko irakaslea. Hau zen kalvinista bat, artzain, pastor, kalvinista bat, bai? Eta bazituen lagunak ere, zenta, berau, Lapurdikoa izanik, bazuen Johannes Etxeberri izeneko adiskide bat hor. Eta, behe Nafarroan entzokan dirudinez adiskideik. Zenta, zuberoan bat zituen Landetxeberri, Sanz de Tartas izeneko bat, eta bertzea, apuntatu dut izena, ez bainuen ahantzi nahi, zenta uste baitut haren izena, ahoskatzen dudan bakoitzean, nonbait ere, haren memoria rekuperatzen dudala. Ulertzen? Eta uste dut merezi dutela, zenta bost hauek hartu baitzuten Joana Hirugarrena gure erreginaren agindua, testamentu berria eta beste zenbait obra kiki itzultzitzan euskarara. Izan ziren oso zehatza zen eta protestanteak itzultzen dutenean Jangoikoaren hitza, kasu honetan grekeratik, itzuli behar zuten, bat ematen irraiten luke, Leizarragak grekera bazekien. Begira, Joana Hirugarrenak bazekien. Latinera eta grekera, eta bere amak askozaz ere hobeki. Margarita, pamatua, Margarita de Navarra, eta honen obra idatzi zuena. Horrek, emakume horrek, behar bada izan dena munduko lehenbiziko emakume modernoa, horrek bazekien grekeraz ere, bazekien frantsesez, bazekien espainolez, alabak ere zekien bezala. Leizarragaren kasua, honek fama zeukan bazekiela asko, eta bazekiela euskara asko, eta hari gomendatu zioten obra honen itzultzea. Hau egiten zuten, saiatzen ziren, grekeratik ahalik eta zuzenenik itzultzen. Nonbait ere bortxatu behar zuten ama hizkuntza. Baina hau zen euskaldunei bururatu dago gauza bat, baina protestanteek Europan hasi Alemanian eta bertze edozein lekutan egiten zutena. Hau da, lehen bizi latinera baino etzen erabiltzen irakaskuntzen eta hauek erabakitzute hizkuntza nazionalak hornitu, egokitu, eta batez ere irakaskuntzarako. Benetako Euskara Batua da, data hortan, 5 pertsona horiek, eta estatuaren, Nafar, estatuaren laguntzaz, estandardizatutako lehenbiziko Euskara Batua.